Aimar Olaizola eta haren buruan dagoen txapela jantzi nahiko luketen beste 15 pilotari 2013ko buruz burukoan. Egungo txapeldunak erretegi bi, Arretxe eta Barriola ditu bere taldean. Buruz buru jokatzen erozinek irabazte daula, kristo nivela da, eta nik uste, nerengana erozin iristen dela ere, partidu zai izango da. Entrenamendu bat egina du kantxa osoan, duen joko puntuari ustea, espero du txapelketan sartzeko falta zaizkion 3 astetan. Ni horrek beldurre eukitzen dut, pixkat aldatuz, gero igual joia bat emango dela, eta momentuz ongi aurkitzen ez da aspaldi, eta berrola saitzen du. Martinez de Irujo, Bengoetxe 6. eta Idoate ere final laurdenetan sartuko dira. González, Urrutikotxe eta Xala ditu aurretik txantreakoak. Esaten bai azu, zozketa baino lehenetik 3 pilotari ez dituela nahi, seguraski 2 hor daude eta 3. hasi ez. Olaizola lehena, Jaunarena eta Zabaleta daude Bengoetxeren taldean eta Irujorenean berriz elkar oso ondo ezagutzen duten pilotariak. Beroiz Ezkurdia eta Albisu. Bidean etortzen nintzela, pentsatzen nuen Juanen kontra ez daukatzeko bintzat esaten nuen ere, ez da nahi bezala da hemen, asko lagundu dit, asko laguntzen dit, eta behan kontra jokatzen etzako oso handi izango ditzake, baina aurretik 2 partida dauzket eta hola tokatzen den. Ezkurdia, Jaunarena eta Zabaleta dira urtengo aurpegi berriak. Txapelketa asteburuan hasiko da, finala ekainaren 16erako dago jarrita. Gaurko ekitaldian, Pablo Berasaluze izan dute denek gogoan. Pablitoi animau gauza positioi behi dago eta aldon azkarna rekuperatzen den. Bai, animo gehiena bi heldu eta azkar rekuperatzen den.